10 gutxi. Berriz? Ez da, nola hasten den, nola bukatzen den baizik. Emanazu tripontziaren zenbaki oso bat. Ez da ilusioa galdu behar, ez da? Ez, egindako bidea eta egiteko dagoena ez da ahaztu behar. Eman niri ere zenbaki oso bat. Bueno, listo? Bai. Bai. A ver. Gogoratu beste norbaiten izena eduki behar duzuela, Eta hau? Urte berriko saria. Baina nora? Epa, barkatu. Torik, zuretzat. Hemen saldu da tripontziaren lehenengo saria. Eta ikusten dugunez, jendea zoriontxo ospatzen ari da. Hemen daukagu irabaztetako bat, zorionak, orain zer egingo duzu diruarekin. Nik ez dut dirurik irabazi, baina ospatu beharra dago. Lagunei tokatu zaielako eta tripontzia gure etorkizuna libre erabakitzeko bidean burujabeago egiten gaituelako. Gora!